Hoxe, eta orduan ni hasiko naiz pixka eta azaltzen proiektuaren nondik norakoak. Orduan horretarako, bidali nizuen deialdian dosiertxo bat, eta horra azaltzen zen gutxi gora bera zertan ibiltzen gean. Baina nahiko nuke, pantalla konpartitzen badet. Ikusten ez dute aurkezpena? Bai. Bai, ados. Hau erabiliko den nik pixkat gidoi bezala, baina azken finean proiektu hau sortzen da topagune bat bezala. Badakigu askok eta askok baratza lantzen dezutela eta horren inguruko lanketak egiten dituzutela, eta orduan, nahi genuen, Manesek esan duen bezala, bai Landaola, bai Ingurugela eta bai Kristinanean bitartez, gure hiru ikuspegi desberdin hauek batu eta topagune bat sortu. Ikuspegi desberdinak esaten dudanean, azken finean gu gure kabuz ere ari ginen gai hauen inguruan lanean, Ingurugelak agian ikuspegi pedagogikoago batetik, Landaolak Manesek esan duen bezala, lehenengo sektorearen inguruko kezkak eta errelebo bilaketa horren aldetik, eta Kristinanean ere genituen hainbat proiektu ikusten degulako agroekologia badala gai desberdinak lotzen dituen ari bat, elkargune bat, eta bakoitzaren ikuspegitik zegoen interes aurrerako proiektu bat martxan jartzeko, eta horri ekin genion. Helburu orokorrak, deialdian jartzen genuen bezala, desberdina dira, ez? Alde batetik lehen sektorearen garrantzia eta gaur egungo egoera ezagutaraztea, eta jokua ematen digu ere, gai desberdinak lantzeko, bai ikasgai desberdinekin lotutakoak, baita belaunaldi desberdinen arteko loturak edo kulturan arteko loturak ere lantzeko aukera ematen digu. Hemen eskola bakoitzaren irudimena eta martxan jartzen da, eta benetan baratza eta eskolako agroekologiaren inguruan proiektu desberdin eta oso aberatsak sortzen doaz. Orduan guk oinarrizko ekintza batzuk proposatzen ditugu, horren oinarriak izango lirateke hemen jartzen dizkizuegun hiru tailertxoak. Orain, urrian hasiko litzatekena da Hazi ezkutuen bila. Hazi ezkutuen bila ekimenak forma desberdinak hartu ditu urteetan zehar, baina oinarrian dagoena da eskolako taldeekin baserrietara bisitak egitea haziak bilatuz. Azkenean, aldegu dendara jun eta hazi batzuk erosi, baina ez dakigu hazi horiek ez nondi datozen, oso ondo barietate horien atzean zer dagoen, normalean ezingo ditugu guku galdu, eta ekimen honekin bilatzen deguna da, baserrietara jutea, ze baserri askotan oraindik beraien haziak gordeko dituzte. Orduan, azkenean aitzaki modura edo hazi horien bila baserrietara gerturatzea gomendatzen dizuegu, eta hor ere, lehen esan dugun belaunaldien arteko trukea eta harremana eta lehenengo sektorea bertatik bertara ezagutzea albideratzen da. Horretarako, Kristinanearen webunean, badago proiektuak izeneko atal bat, eta hor barruan aurkituko duzuten nekazal kultura eskoletara proiektua. Bertan klikatuz geho, atal badago material didaktikoa izenarekin, eta hor prestatu dizkizuegun fitxak aurkituko dituzue. Hazi ezkutuen bilarekin, badago fitxa bat LH-erako, eta beste bat DBH-erako. Azkenean dira, gidoi moduko batzuk, zuek baserrira bisita egiten dezutenean, ze gauzetan fijatu zaitezketen, eta ze galderak, hortik aurrera zuek zuen interesaren arabera edo osatu, eta nahi dituzuten modura erabili. Eta badago beste bat ere, hazien fitxa izenekoa. Hau da,
baserri batzuetan aurkituko duzute, ez dakit, duela gutxi ugaltzen dituzten haziak, eta, bueno, interesgarriak izan daitezke, baina aurreratzen dizuet, beste urte batzuetan ere, aurkitu izan ditugula, urte asko gordetzen daramaten haziak, edo barietate berezi baten haziak, orduan, horrelakorik aurkitzen baldin badezute, badago azken fitxa hau, eta hor informazio pixka bat gehiago eskatzen da. Gero hori ugaltzerakoan, jakiteko ze ezaugarri dauzkan, eta nundi datorren. Bale, hau izango litzateke, orain urrian hasi, eta urtarrila bitartean proposatzen dugun ekimena. Egia da, esan dizuetan bezala, pasatu ditugun garaia hauekin eta forma desberdinak hartzen jundirela. Batzuk junzeate baserrietara, beste batzutan, baserrietaren bat junda ikastetxera, batzutan talde guztiarekin junzeate, beste batzutan ordezkari batzuk jundira, edo familian bitarteko haziak lortu dituzute. Bueno, guk hemen planteatu dizueguna da guretzako ideala litzatekena, helburu gehienak lortzeko baserria bizitatzea proposa iruditzen zaigu. Hortik aurrera ulertzen dugu, ikastetxe bakoitzan daukazute denbora, energia eta baliabide desberdinak, orduan moldagarria da. Edo zein zalantza edo laguntza behar baldin baduzue, adibidez, sortea daukagu Landaolak proiektuan parte hartzen duenez, beraiek ezagutzen dituzte baserriak, eta norbaitek ez baldin badaki nora jo, agian ideiaren bat atera daiteke, edo kontakturen bat bilatzeko, edo. Barkatu Jana, agian aprobetxatzet KitKat hau, Landaola askotan guk erabiltzen dugu gure artean, baina agian irakaskutzatik edo irakasleak ez dakit zer da Landaola. Orduan adierazi eskualde guztietan, lurraldean, Gipuzkoan, erkidegoa oro har, baina Gipuzkoan 6 eskualdetan, dauzkazuela landa garapen elkarteak. Horre Urkome, Bemendi, Tolomendi, Debagaraia, Debemen eta Goimen, dala gurea, Goierrin, eskualde bakoitzean. Eta guztien artean sortzen duen federazioa da Landaola. Jakin dezazuen ora jo, barkatu, Bai, oso ondo manez, batzutan jakintzat ematen ditugu gauza batzuk eta ez gara konturatzen. Bueno, hori, esaten genuen bezala, Landaola hor egoteak, aukera gehiago ematen dizkigu edo zabaltzen digu, kontaktu zuzen horiek bilatzeko. Eta gero, eta ikusiko ez formakuntza bat jartzen duena, hori izango da, gero Markek emango duen informazioa. Daukagun beste sorte bada, Markek proiektuan parte hartzen duela, eta bera da gure aditua edo gai hauetan, eta, ulertzen dugu beti informazio faltan gaudela, eta berak egiten duna da, formakuntza saio hauen bitartez, informazio hori batu eta guri erraztu, beraz. Gaur egingo zuten formakuntzarekin, jakingo dugu zer ari geran bilatzen, ze azimota ari geran bilatzen. Gero urrengo pausua izango litzateke, hazi hauek guk eskola baratzetan landatu eta ugaltzea. Orduan horretarako ere, jakin behar dugu nola egin. Ze ohituta gaude haziak landatu eta uzta jasotzera, baina segun ze barazki edo ze barietate ugaldu nahi dugun, agian utzi beharko dugu urte bat gehiago loratu arte, inoiz ez duguna egiten, edo, badaude hainbat gauza kontutan hartu beharrekoak, eta hori urtarrila aldera antolatzen dugun, bigarren formakuntza saio horretan, Markek ere azaltzen dizkigu ze gauza kontutan hartu. Eta behin, gure haziak, lortutako haziak landatu ditugula, eta hortik haziak berreskuratu behar ditugu, orduan azkeniko saioa edo iraia aldera egin litzatekena, hau badakizuentzako pixkat igual arraroa dela, ze urrengo ikasturtearekin dator, iraia urrian egiten da haziak erausteko tailerra. Eta hor, lortu dituzten haziak landatu eta landare horiek hazia eman dutenean, jakin behar dugu nola atera hazi horiek eta nola gorde urrengo udaberrian edo landatu ahal izateko. Hori izango litzateke gure oinarrizko edo zikloa. Denborarekin gauza edo proposamen berriak ere sortzen jundira. Adibidez badaukagu elikadura mapa,
badala ariketa bat, gure inguruko elikadura, ohiturak eta eskaintzak nola aldatzen jundiren aztertzeko ariketa bat. Azken finean egiten dena da, duela 50 urte edo zegoen elikadura, ohiturak edo sistemak aztertzea eta gaur egungoarekin konparatzea. Hontarako ere materialak dituzute, lehen esan dizuetan tokian Kristina Enea proiektuak nekazal kultura eskoletara material didaktikoa, eta hor ere baduzue, besteekin ere bazegoen, irakaslentzako gida bat, eta honekin beste badago, irakaslentzako materiala eta fitxa bat lan hori egiteko. Iruditzen zaigu oso tresna aberatsa dela, eta aukera ematen du ere, bakoitzak nahi duen punturaino sakontzeko. Saiatu gera hori irakaslearen gidan azaltzen, alde batetik fitxaren funtzionamendua eta beste batetik ematen dituen aukera guztiak. Hala ere, zalantzari baldin baduzue edo jarri lasai gurekin harremanetan. Eta azkenaldean sortu den beste proiektu bat da hiztegiarena. Iruditzen zitzaigun, beste asignaturako irakasleak ere bai implikatzeko, eta baita, baratzaren funtzionamendutik pixkat haratago juteko, hiztegiak aukerak ematen zitula, tokian tokiko kultura aztertzeko, eta daukagun sortea da proiektuan Gipuzkoa osoko ikastetxeetatik parte hartzen dezutela, orduan horrek aukera ematen digu eskualde desberdinetan hiztegi aldetik dauden berezitasunak ere bilatzeko. Eta jakin, egin genuen lehendabiziko aurkezpen bat iaz, jolas baten bitartez, eta ideia da aurten azaroan Euskaraldiarekin bat eginez edo, prestatu ditugu ere fitxa batzuk, joku moduan, zuen ikasleen artean eta inguruko familiari edo galdetzen, hitz hauek bilatzen juteko ariketatxo bat. Horretaz gain ere, azaroan urtero antolatzen dugu jardunaldia, eskola agroekologiaren inguruko jardunaldia. Honen helburua azken finean da, inguruan ditugun esperientziak ezagutu, ideiak hartu eta gure eskoletan egiten duguna aberasteko ideiak hartzea. Horretarako topagune bezala planteatzen dira jardunaldiak, gu gonbidatzen ditugu, ezagutzen ditugun esperientziak edo erakutsi nahi dizkizu egun esperientzia desberdinak, baina, gu ere ez gera guk ez dakigu dagoen guztia, orduan aurkezten ditugu batzu, baina gero oso aberasgarria izaten da, zuen arteko honekin lotuta guk hau egiten dugu, edo guk hau ez dugu lortu egitea, nola egiten dezuten zuek, horrelako elkarrizketa bat sortzea, eta azken finean hori ideiak hartzeko, eta gure baratzetan egiten dugun lana aberasteko. Hor ikusten dezute aurtengo hitzordua azarako 26, ez da 26an izango, ez dago lotuta oraindik, baina bai azaroan amaieran izango dela. Orduan, jasoko dezute deialdia eta jakin hori azaro amaieran antolatuko ditugula deialdiak. Azkenik, modu natural batean ere sortu den beste proiektutxoa edo nekazal kulturarekin estuki lotuta dagoena, baina paralelo bezala izango litzatekena da, eskolen arteko hazi sarea. Esan lehen aurkeztu dizuedan proiektuan, haziak lortzen dituzute, ugaltzen dituzute, eta aukera bada zuek jarraitzea zuen eskoletan hazi horiek landatzen eta ugaltzen, baina beste aukera bada ere hazi horiekin eskolen arteko hazi sarean parte hartzea. Honen ideia azken finean da, urtean behin elkartzen gera parte hartzen dezuten ikastetxe desberdinak, eta hor egiten dugu hazi trukaketa bat. Hazi trukaketa bat, bakoitzak hartzen du ardura, adibidez, nik aurkitu dut, ez dakizea hazi berezi, ez dakinungo baserrian, hau galduko dut, eta hazi horren zaindari bihurtzen naiz. Horrek esan nahi du, ugalduko dudala,
gero gainontzeko ikastetxeei emateko edo trukatzeko. Bai, horretarako egiten dugu urtarrilean topaketa txiki bat, eta hor, bueno, hasiak trukatzen ditugu, zalantzak argitzen ditugu, elkarren arteko hori aholkuak eta trukatzen ditugu. Eta ez dela bakarrik etorri eta eman eta hartu, baizik eta askoz aberasgarriagoa da. Azisarean parte hartzera animatzen zeaten ontzat ere, badaukagu tailer praktiko bat. Hau da, zuek pentsa, ez dakit, perresiaren naziaren zaindari bihurtzen zeate, orduan badaukazute tailer praktiko bat ikastetxean bertan egiten duguna, hazi hori landatzeko zuen baratzean, zein izango litzatekeen toki honena, nola egin beharko genuke, ja pixka bat espezifikoago aukeratzen dezuten haziaren inguruan, eta ikastetxean bertan egiten dena. Eta, bueno, maleta bidaiaria ikusten dezute hori da, azisarearen barruan daukagun tresna bat, ikasleen implikazioa pixka bat gehiago sustatzeko eta informazio trukaketa sustatzeko. Topaketetara orain arte behintzat irakasleak etorri izan zerate, logistika aldetik eta martxan jartzeko errexena izan delako, egia da jaso ditugula proposamenak topaketa hauetan ere ikasleek parte hartzea polita izango zela, ez dakigu oso ondo nola antolatu, agian izan daiteke ikasle ordezkariekin edo, bueno, sarearen funtzionamendua oso parte hartzailea da eta orduan agian ikasturte honetan denon artean pentsatu dezakegu, ia ikasleak ere gonbidatu ordezkariren bat edo hori jungo ginateke erabakitzen. Baina, bueno, kontziente gera ikasle guztiak ezingo dutela etorri, orduan maleta bidaiaria da, itzaki bat, bakoitzak bere aletxoa jartzeko, orduan diseinatu dugu 2 maleta dauzkagu ikastetxe doazenak, eta ikastetxe bakoitzak bertan uzten du bere baratzari buruzko informazioa, edo gehien gustatu zaien proiektuari buruzko informazioa, gainontzeko ikastetxeek ikusi ahal izateko, eta esan bezala maleta bidaiaria denez, badoa ikastetxe bakoitzak sartu nahi duena jasotzen, eta aldi berean hurrengoei erakusten beste jarri dutena. Eta, bueno, guzti horrekin, horrela geldituko litzateke gutxi gorabehera osatuta proiektua eta proiektuaren hanka desberdinak. Urdin ez daukazute oinarrizko ariketak, aziezkutuen bila eta azien aterpea, gero badituzute osagarri bezala elikadura mapa eta hiztegia, formakuntza extra bezala edo ere jardunaldia, eta azkenik proiektuari atea zaion seme edo alabatxo hori, eskolen arteko azizarea izango litzatekena. Eta hola azkar eta kontatuta hori da proiektuaren atal desberdinen deskribapena. Baukazute informazioa jaso eta Kristineneako webgunean, lehen esan dizuetan bezala, proiektuak atalean nekazal kultura eskoletara, eta hor uzten dizuet ere harremanetarako e-maila horren atzean Mark eta ni egoten gea, orduan galdera segunetan undik doan edo, batari edo besteari tokatzen zaigu erantzutea, lehen esan bezala Mark da gure aditua, eta ni gehiago funtzionamenduari buruzko zalantzak edo lako zalantzak argitzeko naiz.